zentroko zuzendari Xabier Irujo, gaur aurkeztu dugu liburuaren egilea, eta ni berriz Martin Anso naiz txertoko editoretako bat. Xabier izango da noski aurkezpen honetako protagonista nagusia, baina behar izan da pasako horretik nire partetik pare batez. Txertoa argitaren zerterakoa da, txertoko urtean 50 urte egingo ditu, ez da gutxi, eta veterano izan arren azokara, aurtengo azokara, nabarmen indarberrituta, zaharberrituta eta indarberrituta apela. Indarberritze hori kartaloa argitaletxeren gaztelianezko bildumekin batera egin duen batuketaren ondorio. Batuketa horretatik bi elementik aurrera txertuak bi bilduma nagusi publikatuko ditu, bat izango da narratiba, zenezko novela, eta beste bat da begira izenburuarekin bataiatu dugun saia. Saia hori izango da saiakerari ezineteko saia, saiakera zenturik zabalenean, eta edo fikzioari nahiago egin badezue. Eta alde horretik historiak piso izango du noski, azken batean historia izan da beti txertoaren nortasun adierazgarri handienetako bat, eta historiak garrantzia hemen dugu, baina baita gaurkotasun gai diren. Horregatik, la verdad alternativa, ustez zail hau presentatzeko liburu egokiagorik nahi ezautituko genezakela. Zergatik, historia liburua izan da ere, historia liburu guztiek bezala, gaurkoa egitetigulako. Eta autoreak titulorekin duen keinu hori, la verdad alternativa, gaur egun zero konzeptu egunean erabiltzen duen konzeptua, horretik asko. Laurogei garren urten mugaren, bonbaketa egin zuteneko laurogei garren bonbaketa egin urten mugan gauden honetan, Gernikako gaia bizi-bizi dago. Kondenazioan bertan, Espainiako Parlamentuan izan dako eztabaidetan, agerian gertatu ziren, liburu honetan komentatzen diren gauza batzuk, eztabaida gaia da, eta Xabierrek eztabaidaren erdi ajotzeko erabakia hartu du. Liburu hau, zorroztasun handierekin, zorroztasun akademiko handierekin idatzitako liburua bada ere oso sutsu idatzita dago, gauza batzuk oso argi esaten du Xabierrek. Eta alde horretatik esango nuke liburua ere erakargarriago egiten duela. Esan duen bezala, labur itzin behar nuen protagonista Xabier, eta Xabier zurea da izan.